postua lortu dezu gaurko loginaz proba honetan, sentsazio paregabeak ematen ari zara denboraldi osoan zehar eta amaieran ere oso ondo ari zara. Bai, gaur oso egun gogorra izan da, asko sufritu dut, oso justu ailegatu naiz azkenengo partera eta kalambrekin, baina lortu egin dut 3. postu bat eta azkenean lidergoa. Oso zaila zen gaurko esperientzia. Bai, oso zaila, gainera indar justuekin saiatu naiz ahalik eta hoberen egiten, baina 3. postu bat eta oso pozik. Jarro Alek lasterketa dominatu du, gogorra zen aurre egitea, baina hor egon zarete, nola junda eguna? Bai, atake asko, nekien zeintzuk ziren jarraitzeko txirrindulariak, talde ere bai ezin hobe lan egin du lidergoa lortzeko eta azkenean lortu egin dugu. Zorionak. Eskerrik asko.